Bueno, pues proiektua lehenbizko ideia jaso ikastolan sortu zen 2008an Nafar oinez hartan, eta bueno, beraien asmoa zen pixka bat Nafar oinezaren CO2 isurketak hoiek nolabait konpensatzea, pues baso bat landatzen eta. Guk Etxarriko Andramari ikastolan 2009an bueno, hartu genuen pixka bat testigantza hori, jasoko ikastolan ez zuten lortu, terreno bat, bueno, pues arazo desberdinengatik, guk alde horretatik, bueno, lortu genuen arazori gabe komunal bat, Arbizun, eta, bueno, hasi ginen proiektuari forma ematen, web horri baten bidez, pues ematen genuen alde batetik edozein personari munduan tarjeta bisa batekin, ez da, baso bat apadeinatzeko aukera, eta gio, bueno, bono betzuk, banatuz genituen ikastola guzietan eta bar, eta, bueno, pues éxito handi bat izan zen, landatu genituen Arbizun 5.500 zeirun zuhaitz inguru, klase desberdinetak, eta ja gure Nafarro oinez horretan, pues, ia erdia apadeinatu genituen, bizkurtean, ez? Idei berri bat sortuta, gio 2010an, padezi gandan, testigantza hartu zuenean, ja bukatu zuten basoarekin, eta handik aurrea, bueno, beste bat Tafaian, 2011an, Tafaiako Nafarro oinezan, horre landatu genituen beste baso bat, haundilago, 8.500 zuhaitz inguru, bi urtetan bete genituen, Tafaia eta San Fermin ikastolarekin, dio iazkurtean Tuteran, beste baso desberdin bat, Los Tetones, eta gio aurten, ba hemen Zangotza, beste proiektu desberdin bat, landatu dugu, ba, alde batetik boske konbestible bat, eta hemen bertedero bat, bueno, errekuperatzeko modu ben, eta gio hiruagarren atal hortan, pues, kaiol betzuk txori batzun dakota, ez?